Ba, egun on, eguerdi on, danoi. Gaur hona aurkeztera gatozena, 2021ko apirileko aurrekontu aldaketari buruzko informazio guztia da. Udal gobernu hau, 2019an heldu ginen alkatetzara, ekainean zehazki. Ordutik, atzeratutako hainbat gai kudeatu behar izan genituen hasieran eta oraindik jarraitzen dugu. Adibide lez, gainbalioen atzerapen hori kudeatzeko asmoz, pertsona bat jarri behar izan genuen, hasieratik, espresuki horretarako. Eta egun, atzerapen hori kontutan izan da, 2015etik kobratu barik egoazen, gainbalioak adibidez, egun, 600.000 euro berreskuratu egin dauz, gainbalioetan udal honek. Beste adibide lez, Ibaizabaleko bideratze lanak aurrera joan zitezen, beharrezkoa zan, udalak desjabetzeak aurrera eramatea, eta heldu eta jarraian horretan jarri ginen. Bai, ezinezkoa zan, obra guzti horiek, aurrera eramatea, desjabetze horiek, gauzatu barik. Hemengo, arloak, bai teknikoak, bai juridikoak, martxan jarri barik. Eta lehenengo egunetik jarri genuen, eta behingoz, Ibaizabaleko hirugarren fasearen bideratze hori, errealitate bihurtzen ari da, ezaguna denez. Bidetik, COVID-19ari aurre egiteko, egokitu egin behar izan gendun, udal egitura, oraindino, mantentzen dana gure artean, zoritxarrez. Eta herritarrontzat, momentuak eskatzen zuen beharrak, lehenetsi genituen, ez. Ez da erreza izaten ari, hori zintzotasunez esaten dotzuegu, edozein administrazioentzat uste dut, erabilgarria litzatekeela esaldi hau. Baina lanean jarraituko dugula esaten dutzuegu, eten barik. Eta orain, legegintzaldiaren, 2 urte betetzear direzela, herriaren ongizateari bultzada bat eman gure dutzugu. Eta unea heldu dala uste dugu. Galdakaoko udalak hamarkadetan zehar, dirua pilatu egin dau, itxulapikoan, diruzaintza gerakinean. Gerakin hau aurrekontuetan aurreikusitako, baina ez exekutatutako partidei esker handitzen joan da. Hau da, hainbat eta hainbat proiektuetarako dirua jarri bai, baina inoiz egikaritu ez direnak. Galdakoztarrek beraien zerga eta tasei esker eratutako aurrekontuak, baina beraien beharrak soluzionatzeko errealitate bihurtu ez diren, proiektuez osaturik dago gerakin hori. Gazteleraz remanente de tesorería deitzen dena, bai? Eta udal gobernu honek, galdakostarrek urteetan zehar egindako esfortzua kalean islatzea erabaki du. Apirileko osoko bilkuran 13 milioi euroko aurrekontu aldaketa proposatuz. Ordua da, urteetan zehar itxulapikoan geratu den herritarren dirua proiektuetan gauzatzea. Eta horretan egon gara lanean azken hilabeteotan buru belarri. Hainbat adibide emongo dotzuedaz oin, ze proiektuetarako jarriko dan dirua apirileko osoko bilkura honetan. Ondarean adibidez, 650.000 euro inguru, jarriko dira. Eta tartean, 200.000 euro izango dira udal lokalak atontzeko, espazio ezberdinetan eta auzo ezberdinetan, bai? Auzoak be, bueno, auzoek be ikusteko udala, auzoetara hurbiltzen dela. Eta eraikin historikoak be, jasotzeko prest, dago udala eta horretarako, diru partida bat jarriko dau, berrehun eta berrogeita hamar, 240.000 eurokoa, barkatu, bai? Horrekin mezu argi bat gure dugu bota, bai, ondarea herritarren esku egon behar dala. Hirigintzan, proiektu estrategikoei erantzuna emango dioten lanak izango dira hirigintzakoak, bai? Herritarren ongizatea hobetzeko asmoz, mugikortasuna hobetuko duten lanak egikarituko dira. Tximelarreko igogailua, 688.000 euro. Aperribaiko lehen igogailua, bai? 831.000 euro. Pontzi Zabalako aldapa mekanikoen lehen fasea, 1.250.000 euro. Aperribaiko pasabideen konponketa, 740.000 euro. Olabarriko pasabidearen konponketa, 380.000 euro. Era berean, markesinarik ez dagoen bus geltokietan udalak berak jarriko du partida. Markesina propioak instalatuz, eta horretarako urte hontan 50.000 euro sartuko direz. Elizaldeko igerilekuen proiektua, tabernakoa, barkatu, taberna konpontzeko proiektua eginda dago, eta orain diru partia jarri behar dugu, eta 1.000.000 euro jarriko da. Kale eta gune ezberdinak ere asfaltatzeko eta lanak egiteko diru partidak jarriko dira, eta, bueno, berehalako ekintza brigadak deitzen direzenak, gazteleraz bai akronimoaz ezagunak, brigadas de acción inmediata, horrek konponketak egiteko kaletik eta horrentzako diru partidak, jarriko dira. Bereziko umeen parkea estaliko da, eta horretarako 483.000 euro jarriko dira. Informatika arloan. Egungo egoerak argi utzi digu zein garrantzitsua den udal administrazioa prest eta eguneratuta egotea. Eta zentzu horretan, 771.600 euro jarriko dira informatika arloko hainbat alderdi indartzeko. Eta baita be, 35.000 euro jarriko direz webgunea berritzeko. Enplegu planean, ikusita zelako egoera dagoen eta nahiz eta aurrekontuetan 1.030.000 euro jarri, beste 800.000 euro, gehituko direz enplegu planak indartzeko. Kulturretxean be, konponketa batzuk egin behar direla ikusi dugu, bai? Zaharkitutako materiala, berrizteko, eta horretako 24.000 euro, jarriko dira ekipamendu hori hobetzeko. Eta kirol arloan, kalistenia parke bat, eratzeko, eraikitzeko 48.000 euro jarriko dira. Kalistenia da, bueno, gorputz propioagaz egiten den kirola, ezagunak direzen, barrak eta horre guztiak, ariketak egiteko. 48.000 euro kalistenia parkerako. Bizikleta konpontzeko kale tailerra instalatuko da, 15.000 eurogaitik, bai? Eta Ganguren, menditaldeagaz, hitz egin da eta adostuta, 46.450 euro jarriko direz, oraingoan UPMendi inguru guztia seinalizatzeko. Hemen egin zen moduan, Biberoraino ibilbideak, seinalizatuz, oraintxe, hantxe be seinaliztapen hori adostu da Gangurenekin eta aurrekontuak eurekin, kontutan hartuta, 46.450. Guztira 13 milioi dira, gutxi gora behera, bai, hemen agertu dira garrantzitsuenak. Beraz, ondorio moduan, udal gobernu honek, apostu sendoa egiten dau, aurrekontu aldaketa honekin, Galdakaoko ongizatea hobetzeko asmoz. Horretarako, 13 milioi, bideratuko dira, herritarren urteetako eta urteetako eta hamarkadetako ekarpenak beraien egunerokotasuna hobetzeko, errealitate bihurtuz. Eta mezu bat helarazi nahi dugu, udala zorretan zegoen herritarrekin. Eta norabide horretan, lan egiten jarraituko dugula. Este equipo de gobierno llegamos en 2019 a la alcaldía y desde el principio tuvimos que gestionar, entre otras muchas cosas, temas que estaban atrasados. Dos pequeños ejemplos. Teníamos plusvalías sin cobrar desde 2015, por ejemplo. Tuvimos que poner a una persona expresamente trabajando para las plusvalías antes de que caducaran. Y a día de hoy el ayuntamiento, os puedo decir que ha recuperado desde junio de 2019 hasta abril de, o sea, hasta el día de hoy, 600.000 euros. Otro ejemplo fue el tema del encauzamiento del Ibaizábal, que requería que los servicios técnicos y jurídicos del ayuntamiento se pusieran manos a la obra con todo el tema de las expropiaciones, que no estaban en marcha. Entonces, desde el primer día nos pusimos con ello, porque para que dicho encauzamiento, que hoy en día se ve que las obras están en marcha, que para que fuera una realidad, era necesario que todas esas expropiaciones y todas las gestiones del ayuntamiento se llevaran a cabo. Para lo cual el ayuntamiento también tuvo que poner partidas de dinero, además de los recursos para tanto técnicos como jurídicos, como he dicho antes. Por el camino, hemos tenido que adecuar la estructura a la COVID-19, como cualquier administración, e imponiendo las prioridades, adecuándonos a las necesidades de la ciudadanía. Creo que cualquier administración puede decir que no está siendo fácil, pero que vamos a seguir trabajando sin descanso. Ahora que se van a cumplir dentro de poco 2 años de legislatura, creemos que ha llegado el momento de darle un buen empujón al bienestar de las y los galdakostarras, y el ayuntamiento ha estado acumulando durante años, décadas, dinero en el remanente de tesorería. Este remanente de tesorería ha ido aumentando por proyectos que estaban presupuestados pero no ejecutados. Es decir, durante años se ha consignado dinero para diferentes partidas, pero nunca se han hecho realidad. Y han sido presupuestos que se han sido, realizados y el Pleno los ha dado como buenos gracias a las tasas y a los impuestos que las y los galdakostarras han ido pagando, pero que, bueno, han visto que no han sido convertidos en realidad para solucionar sus problemas. Y este equipo de gobierno ha decidido que es el momento que ese esfuerzo que han realizado las y los galdakostarras se vea materializado en la calle, llevando al pleno de abril de 2021 una modificación de presupuesto de 13 millones de euros. Es hora de que todo ese dinero que se ha ido acumulando en la hucha durante años, la ciudadanía lo vea reflejado en la calle. Y por eso hemos estado trabajando durante los últimos meses. Diferentes áreas, como puede ser patrimonio, para lo que se destinarán 650.000 euros, urbanismo, con diferentes proyectos estratégicos, informática, se ha visto que en la realidad actual es más que necesario estar actualizado para hacer frente a las necesidades de hoy en día, sobre todo en esta pandemia. Para ello se van a destinar unos 400.000 euros entre diferentes aspectos del área informática y la renovación de la página web, por ejemplo. En el plan de empleo, aparte del millón que se introdujo en un principio, se van a añadir otros 800.000 euros. En Torresábal Kultur Etxea, en la Casa de Cultura, se van a destinar otros 24.000 euros para mejorar el equipamiento que podría estar ahora mismo desfasado y para renovarlo. Y en deporte, 48.000 euros para un parque de calistenia y la señalización de Upomendi, por ejemplo, se va a destinar otra partida hasta un taller para arreglar bicicletas en la calle. Como conclusiones, este equipo de gobierno hace una apuesta seria para mejorar el bienestar de Galdakao. Para ello se van a destinar 13 millones de euros para que la ciudadanía Vea que el esfuerzo que han realizado durante años se ve materializado en diferentes proyectos. Y como último mensaje, decir que el Ayuntamiento de Galdakao estaba en deuda con las y los galdakoztarras durante muchos años y creemos que debíamos trabajar en esa dirección para hacer frente a esa deuda histórica. Y en ese sentido vamos a ir trabajando.